Kaixo ikuinzaleok, gaurkoan ipuintxo berri batekin atorkizue. Ea gustokoa dezuen. Baltasara eta Baldomero baserrian bizi ziren. Oilarrak kukurruku egin bezain pronto, esnatu eta gosaria prestatzen zuten. Egun guztia etxetik kanpo pasa behar zuten ez bazekiten gosari eder eta dotorea egin behar zutela, indarrarekin eguna pasa ahal izateko. Horrela, Baltasara goizero oilategira bilatzen zen eta hango arrautza freskoa jasotzen zituen. Gero, beikona sartainetik pasatu eta aurreko bezperan jasotako esnearekin kafez negozioa egiten zuten eta tostadak etxean egindako ogiarekin. Eurentzat eguneko momenturik ederrena zen gosariarena. Eta horrela, isil-isilik, zentzumenak piztu eta haietaz gozatzen saiatzen ziren. Hala ere, goiz batean, arrautzak ahora sartu bezain pronto, ¡puah! Hau deu, hau! Arrautza honek ez daka bat ere zaporerik, esan zuen Baldomero. Benetan! Arrazoi dezu, Baldomero. Honek txerri ustelan zaporia daka, esan zuen Baltasarak. Eta Baldomero, azarre bizian, bota jantzi eta oilategira abiatu zen. Antzeuden, oio guztiak, kokoroko kikiriki, oilarra kantuan. Oio guztiak alde batera bestera eta txitatxoak salto eta dantzan. Baldomero sartu bezain pronto, isiltasuna nagusitu zan oilategixan. Eta esan zien. Baina, zer gertatzen da hemen? Gaur jarri dituzuen arrautzak, txikiak, zatarrak eta zapore txarrekoa dira. Eta zuek hemen, dantzan eta jolasean. Hau ez da posible, Oraintxe bertan, segi zuen tokixetara eta arrautza ederrak errun. Baldomero etxera itzuli zen eta oiloak hantxe gelditu ziren isilik alkarri begira eta euren tokietara abiatu ziren. Baina, Klotilde, oiloa guztietan zaharrena, ez zegoen konforme entzundakoarekin eta hitz egiten hasi zen. Oiloak, horrela ezin dugu jarraitu. Urte asko daramazkin nik oilategi honetan. Eta lehen bai. Lehen oilo gutxi batzu ginen, denontzat tokia genuen, tartean behin kanpora ateratzen ginen, haize pixkat hartu. Baina, begira nola gauden orain? Oilo pilua gaude, alkarren gainean. Daka zikin-zikina dago. Baina, nola pentsatzen dute hauek gu arrautz ederrak errutea? Hola ez da posible. Zerbait egin beharra daukagun eskak. Eta oiloak, kikirikakaraka, arrazoia eman zioten Klotilderi. Bai, arrazoia dezu, horrela ezin dugu jarraitu. Bai, zeozein beharko dugu hemen. Eta hantxen kikirikakaraka, alkarren artean protestan, batean, oilo gaztek, batek, egala altxatu eta esan zuen, aizue, nik badaukat ideia bat. Ze iruditzen bazaizue planto egiten badugu. Hau da, arrautz gehiagorik erruten ez baditugu. Sekulako ideia iruditu zitzaien guztiei. Eta berak esandakoarenekin ados, euren uzkiak estali zituzten. Eta euren tokietan, isilik eta geldi mantendu ziren, hurrengo goizer arte. Horrela, hurrengo goizean, Baltasara, oilategira abiatu zenean, goizero bezala, banaka oilo bakoitzaren txokoa begiratzen hasi zen. Eta begira, etzagoat bat ere arrautzik. Buruari heldu zion Baltasarak.
Eta zantzuen, baina zagertatzen da hemen? Ez dago batera arrautzik. Baldomero! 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 Etorri azkar mesedez. Hau, ederra egin dugu. Hau, gure bukaera da. Eta Baldomero, Baltasararen oihuak entzun da. Oiategira iritsi zenean, eta panorama ikusi zuanean, burura eskuak eraman da esan zuen. Ederra egin dugu baina, eta horren zer? Azarre aurpegia jarri eta esan zuen. Klotilde! Eta Klotilde, beste oioen aurrean jarri, eta berarekin hitz egiten hasi zen. Begira, Baldomero, urte asko daramazkigu zuretzat arrautzak ematen. Baina urteak pasa ahala, gure bizitzeko baldintzak asko kaskartu dira. Ezin dugu apenas kanpora atera. Egun guztia pasatzen dugu arrautzak eman eta eman. Eta oiategia gainera txiki-txikia dago, alkarren gainean gaude denak. Eta horrela ezin dugu arrautz dotorerik erru, zuze pentsatzen dezu ba. Arrautzak errutea horren erresa dela? Eta holaxen, Baldomero eta Klotilde goiz osoa pasatu zuten alkarrekin berriketan, akordio batetara iritsi ziren arte. Gau hartan, Baldomero oiategira abiatu zen bere erreminta kaxakin. Eta bitartean, Baltasara egun hartako egunkari hartu zuen. Igandean, patata tortilla lehiaketa ospatzen zen. Orain arte, Baltasara eta Baldomeroren patata tortilla izan zen saritua. Eta euren kopak begiratuta, esaten zuen Baltasara. Eta orain zer egingo dugu arrautzi gabe. Gure tituluak kenduko digute. Eta bere kopak laztanduta, aurreko urtietan irabazitakoa gogoratzen zuen. Goiza iritsi zenean, Baldomero etxera itzuli zen. Lerre egindana olo pixka bat iteran joa bestela, ezingo dut aguantatu. Ea Baltasara, orain, zure txanda da, serio oiategira. Eta Baltasara, goizean goizo, oiategira abiatu zen. Horrela eman zituzten hurrengo 2 egun eta gauak, Baltasara eta Baldomero. Oiategian, goiz, arratsalde eta gau. Eta igandea iritsi zen. Bai. Goiz hartan, oiarrak kukurruko egin bezala, Baltasara oiategira jaitsi zen. Eta orduan bai, hantxe zeuden. Gauza berera itzuli ziren. Arrautz, eder, dizdiratsu eta handi batzuk topatu zituen oiategian. Zizturizian abiatu zen gosaria prestatzera. Eta halaxe izan zen. Lehengo arrautza dastatu bezala konturatu ziren. Listo, gauzak bere tokira itzuli zirela. Gozaldu bezain pronto, bezperan jasotako patatak zuritzen hasi ziren Baltasara eta Baldomero. Eta arrautzak irabiatuz, patata tortilla eder bat egin zuten. Borobila, dizdiratxua, inoiz ez bezalakoa. Azken momentuan azaldu ziren euren patata tortillarekin, Baltasara eta Baldomero lehiaketara. Ordurako, patata tortillak dastatu zituzten epaileek eta gustora zeuden. Baina, Baltasara eta Baldomeroren patata tortilla dastatu zutenean, ziplo erori ziren denak. Baltasara eta Baldomeroren patata tortillak efektu hau sortzen du. Ametxetan eramaten zaitu. Plazer hutsa da. Ba berriro ere, Baltasara eta Baldomeroren patata tortilla izan zen urte hartako irabazlea. Pozez oratzen zuen bia.
ze ondo, beste kopa bat etxera, eta kopari ondo helduta biak argazkilari guztien aurrean jarri ziren, barrez eta pozik. Eta argazkilariek esaten zieten, baina bueno, aurten ere, ez da posible, baina, zer dela eta zein da zuen sekretua? Esan zieten. Esan zien Baldamara, haien, sekretua familiakoa da, ezin dizuegu kontatu, baina gauzatxo bat esan nahi dizuegu bai. Sukaldari on guztiek dakiten bezala. Gauzak ondo ateratzeko eta goxoak izateko, egiten diosunari mimo eta maitasun handia jarri behar diozu. Hori bai, jakin dezazuen. Eta Baltasara eta Baldomero, euren kopa eskuetan helduta, itzuli ziren etxera. Zein izango ete da Baltasara eta Baldomeroren sekretua horren arrautza dotoreak erruteko? Agian... Eta hori, ala bazan, ala ez bazan, sar dadiak ala bazan, eta oio guztiekin batera, agertu dedila oiate gizan. Bueno, hementxe duzue gure gaurko ipuina. Jakingo dezuen bezala bihar euskal sortzaileek greba digitalerako deitu dute. Eta gure oioek une batetan baldintza txarretan bizi zirenez euren uzkiak estali zituzten bezala, guk gure ahoak ere estaliko ditugu. Hauen omenez eta kulturgile hauek egiten duten lana errekonozitu nahian. Beraz, gu ere greban izango gera hurrengo bi egunetan. Eta ondoren, berriro izango gera hueltan. Musio handi bat,